Xavier, zertan ari zara hemen? Lagun bat ikustera etorri. Xavier, ezin zara hemen egon. Eta nola ingo duzu ikusteko? Egun santu osoa taberna zul honetan ematen baduzu. Epaileko belukete gauza serio eta sarduratzea. Ikusi alduzu nola dagoen gure auzoa. Dena matxu pinguiz, pantsitos, morenillos beteta. Raita, zorrai! Zorra! Zertan ari zara, burua galdu duzu da zer, Etzen nuen lasai bizi nahi, aizu? Batori musika lasaigarri pixka bat. Aran orden! Inor da ezagutzen alduzu. Hop eskua! Eskua gora! Hop eskua! Hop! Ja. Ze. Honek armaren bada darama gainean, baina fijo. Tuto Rubato! Hostia, Luis! Tuto Rubato, Luis! Osa, Tuto Rubato! Lehen ingelesez, frantsesez, orain italieraz. Poliglota zea! Ni behintzat saiatzen naiz beste hizkuntza batzutan egiten, Ez zu bezala, tematuta zaudela gurean egiten jakinare ez duela pitorik ere ulertu. Eskuak, hop, gora! Hop! Ze hostia, klarion hartu. Marta, sekula ikusi duan pertsonarik onenetakoa da. Eta soy yo! Ja pototan jo naukazu! Give me my telephone! Guazen, oso ondo, Orain zuretzan da, Mohamed! Give me my telephone! Telefona txikito egingo dut!